Kaixo, ongi etorriak azalera, Aiarlea komunikazio lehioak ekoizten duen bideo podcastera. Badakizue, astero, hemen, eguerdiro, aritzen garela eskualdeko egunerokotasunari buruz, saiatzen gara herri ekartzen, bueno, pilpilean dauden gaiak, eta aste honetan, bueno, Urduñako alkatearen txanda heldu da, Iker Santozil Esperti izango dugu gurekin, urte hasiari buruz hitz egiteko eta abian jarri dituzten zenbait proiekturi buruz aritzeko eta azken hilabeteetan hiria zipriztindu duten zenbait gai ere aterako dira eta horren ondoren izango dugu Tubacexeko ordezkari bat, ze gaur lanustea daukate, 2 orduko lanustea txanda bakoitzekiko, eta horri buruz ere mintzatuko gara. Eta ez gara gehiago luzatuko, egingo dugu etenalditxo txiki bat, eta Iker Santoziles Pérez izango dugu izpide. Eta esan bezala hemen daukago, Iker, zer moduz? Ondo. Bueno, lehenik eta behin gustatuko litzaidake, nire babesa adierazi nahi diet Tubur Reunidosoko langilei eta haien familiei, gure lehentasuna enplegua eta industria jarduera defendatzea da, eta horregatik udalaren aldetik beste administrazioarekin harreman estuan gaude goberaren bilakaera gertutik jarraitzeko. Bueno, ze bai, agian eskualdetik kanpo zaila da ulertzea, baina Tubor Reunidos, Tubacex, olako enpresa handietan gertatzen dena. Maderas de odio. Garrantzitsua da, eta azkenean modu pertsonalean ere eragiten dio udal taldeari, ez? Bai, agian Urduñan 100 pertsona lan egiten dute Tubacez, eta osatu Reunidosen, eta oso kezkatuta gaude. Bueno, eta hasiko gara apur bat planteatutako kontuekin. Urte hasieran gaude, baina badaituzue aurtengo aurrekontuak onartuak. Zer nabarmenduko zenuke planteamendu horren barruan, aintzat hartuta jendeak orokorrean hitz egin nahi duela, entzun nahi duela, zeintzuk diren inbertsioak eta bat. Bai, orain dela 2 aste uste dute onartu genuen aurrekontuak, ia 10 milioi euroko aurrekontua konsolidatuta. Eta, ni uste dut, gure lehentasuna izan da zerbitzu publikoak indartzea, ezta? Gizarte arloa sendotzea eta herriko ekonomia bultzatzea, ezta? Herritarren zaintza eta gizarte zerbitzuak funtsezko eremuak dira aurrekontuan, arreta eta laguntza jasotzen duten pertsonei lehentasuna emanez. Aurrekontuaren zati garrantzitsu bat baliatuko dugu eguneroko bizitza hobetzeko inbertsioetan, kale eta espazio publikoen obrak, irisgarritasuna eta udal ekipamenduaren obrak, eta gazteriari, kirolari eta kulturari sustendutako ekimen eta programak indartu ditugu aurrekontu honetan, ezta? Eta inbertsioak nabarmenak, nik uste dute bidaukagula, lehena agian Gernika plazako parkea berria aldatuko dugu, eta udaletxeko bulego batzuk egitea edo amaitzea. Baina, egia da lanean ari gara, datozen hilabetetan proiektu garrantzitsu bat aurrekontuetan sartzeko, eta proiektu hori igerilekuen proiektua da, ezta? Egin nahi duzue kredituen aldaketa bat, edo? Bai, habilitazio bat, ezta? Gure helburua da aurten lizitazioa egitea, eta horrela lanak ahalik eta azkarren hastea. Asmoa da instalazioa 2027ko udan martxan egotea. Eta zehazki zer egin nahi duzu edo zein da? Igereleku olimpikoa, igereleku lutikoa egitea. Eta Urduñan matematika politikoa ez da zaila edo erraza da ikuspegiaren arabera, orokorrean dago talde bat gehiengoak duena, eta gero beste oposizioko taldea, izan daitekela handiagoa edo txikiagoa, baina kasu honetan oposizioko talde bakarra dago, dela EH Bildu.
Eta, bueno, abstenitu ziren bozketan, argudiatuta ez duzuela eurek egindako proposamenik jaso aurrekontuetan. Nola baloratzen duzu Bueno, ni oposizioaren jarrera? errespetuz oso sartu dute H. Bilduren jarrera. Mm. Eta ulertzen dut oposizioak bere iritzia adieraztea, osea. Baina, bueno, nik bai esan nahi dut, guk hasieratik bueno, elkarrizketaren aldeko apostua egin dugu. Uste dut, lau, bost bilera egin genituen, bueno, hemen daukat datak, urtarrilaren 17an zirriborroa bidali genuen, bueno, aztertzeko aukera izan zezaten, eta ondoren, bueno, hainbat bilera egin genituen urtarrilaren 23an, 29an, otsailaren 2an eta 6an. E, geuk otsailaren 4an proposamenak jaso genituen, EH Bildu proposamenak, eta nik gustatu litzaidake, bueno, e, aldetik, osea, badago proposamenak eta enmiendak. Mhm. Proposamenak, bueno, ondo dago, baina lista de los deseos, ezta? Enmiendak, bueno, badira agian formalak. Geuk enmiendak jaso genituen osoko bilkura 2 minutu hasi baino lehen. Ez genituen denbora ez aztertzeko, baina batez ere baiezkoa emateko. Baina, bueno, egia da, proposamena guztiak, bueno, ezin direla zuzenean txertatu, bueno, arrazoi tekniko eta ekonomiko gatik, baina askotan ideia horiek kontuan hartzen dugu, bueno, urtean zehar. Pasan urtean, bebai berdina gertatu zen, beraiek proposamenak aurkeztu zuten, eta gero urtean zehar, bueno, batzuk sartu genituen aurrekontuan. Eta geure helburua ez da inor baztertzea, baizik Orduñaren interes orokorra lehenestea, ezta? Eta horregatik ateak irekita ditugu, bueno, etorkizunean eta ere lankidetzan jarraitzeko. Mhm. Eta Urduñan, bueno, eskualdeko leku gehiagotan gertatu da, baina bereziki Urduñan, bilakatu duzu hiria plato handi bat, ez? Telesaioak, filmak grabatzen dituzu, grabatzen dituzu hor, edo grabatzen dituzte ekoiztetxeek. Nolakoa da elkar bizitza hiritarren eta proiektu horien artean, ze batzutan, bueno, eten behar Mhm. da trafikoa ez dakit non, baina, bueno, beste alde batetik ere etortzen da jendea, Bai, eta no, interes ekonomikoa bai dago, eta inpaktu ekonomikoa. bai, zuen ez dakit nola. Geure valorazioa oso ona da. Batez ere, kasu askotan grabaketak Konpainia de Maria ikastetxeetan egiten direlako. Eta horrek asko errazten du elkar bizitza, ezta? Herritarren egunerakoan ia eragin ez duelako. Beraz, bueno, eragozpenak oso mugatuak dira. Nik uste dut 13, 14 pelikula ja egon dira Orduñan, eta bakarrik 5-6 aldiz kalean grabatu dute. Mhm, Beraz, bueno. Baina nik kontuan hartu behar da, batez ere, ekoizpen batek 2 edo 3 hilabete irauten badu, agian 300.000 euroko bueno, inguruko eragin zuzena duela Orduñan. Asko da. mhm, E, ostatuetan, jatetxeetan, edo tokiko zerbitzuetan, Eta bueno, horrek uste dute tokiko ekonomia indartzen duela. mhm. Mhm. Eta zera, sinema eta ikusentzunezko eta zarago, badago beste apustu bat, ez, Urduñaren udalaren Turismoa. aldetik, dela turismoa. Egon zarete fiturren, ez dakit zen moduz esperientzia hori, zer prestatu duzuen, zer egin nahi duzuen urte honetan, gehien bat, eraman zenuten, ez, zikloturismoa bultzatzeko Bai, proiektua. bigarren aldiz joan gara Fiturrera, 2024an joan ginen lehen aldiz, agian hori zen ideia generala bat, orokorra, Orduña, aurkeztea, eta orain joan gara agian ideia konkretuarekin, ezta? Eta hori izan da zikloturismorako, bueno, atari gisa aurkeztea, ezta? Bueno, zu esan duen bezala, turismoa udalaren ardatze estrategikoa da, guretzat, beti ere jasangarritasuna eta herritarriko oreka kontuan hartuta. Bueno, eta oso harro gaude horretaz, eta bebai pasadan urtean nazioarteko
foroetan presente egoteak gure turismo, bueno, zabaltzen laguntzen du, ezta? Bebai beste, beste mm, sari bat baratu zen, oniko besturiz Billates saria, pasadan urtean, eta, bueno, ez da izendapen hutsa, uste dute, nazioarteko aitortza da gure eredua indartzen duena, gure ondarea, natura eta komunitatearen balioa nabarmentzen duena eta etorkizuneriko bidaigarritasuna bermatzen duena, ezta? Eta oso pozik gauz, gure helburua argi da, kalitatezko eta jasangarriko turismoa sustatzea. Mhm. Eta urte hasieran egon dira proba batzuk, ez, Urduñan, bueno, hemen Mariluz Adoikotxeak urte luzeko borroka egin du. NASA eta trenaren arteko Mhm. distantzia hori murrizteko, jakina ez da udalaren eskumena, baina ez dakit zuek zerbait dakizuen edo zerbait heldu zaizuen horri buruz. Bueno, guk une honetan ez dugu egunaratze ofiziala berri jaso. Badakigu zer egingo den, badakigu lanak fase teknikoan daudela, baina, bueno, zu esan duen bezala, udalaren aldetik jarraipen estua egiten ari gara proiektua ahalik eta azkarren gauzatu dadin. Maria Luisa Goikoetxea ia 10 urte darama borrokatzen eta, bueno, ja pausu handia eman da berri honekin. Mhm. Eta hitzarmen bat sinatu duzu Eusko Jaurlaritzarekin, gazteen emantzipazioa sustatzeko, bultzatzeko landa eremuan, zertan datza egitasmo hori? Mhm. Bueno, zehazki egitasmo hori laguntza eta orientazio pertsonalizatuta ematen die gaztei, ezta? Etxe bizitza aukerak aztertzen eta enplegu edo ekintzaile proiektuetan laguntzen. Mhm. Baita, komunitatean integratzeko eta baliabideak ezagutzeko bitartekoak eskaintzen ere. Orain, fasea gazteriaren teknika bat, oferta bat egingo dugu. Nik uste dute hurrengo astean martxoan segurazki. Eta gero abuztuan edo udan zehar ofizina bat irekiko ditugu, gazteok egoteko. Mhm. Eta bueno, hau ja, gai hau apur bat da, ez dakit nola esan, apur bat anekdotikoa edo folklorikoa, baina, klaro, eragina izan du Urduñan, ez? Esan dugu Urduñako monja klaratarren ausia, etxegabetzea, artea lapurtzea leporatu izatea, eta bueno, Urduña nolabait jarri dute hor edabidetan, Guardia Zibila egon da komentuan, eta bar, nola bizi izan duzue Urduñan, hiritar eta udalkide moduan, nahiko, ematen du, ez dakit, Berlangaren filme baten argudioa, edo ez dakit. Bueno, nik uste dute hasieratik argi izan dut gai honetan inguruan ez nuela adierazpen publikoak egingo. 2 urte hauetan horri eutsi diot eta horrela jarraituko dut. Uste dute gai hau esparru pribatuen eta judizialen kogetzen da eta udalak ez du eskumenik horretan esku hartzeko. Ez dituzu eskuak harrapatu nahi. Ez nahi dut. Bueno, bukatzeko. Otson maioen prestaketan zaudete, duela gutxi oker ez banabil, ireki dituzue zenbait bide jaiei begira, kartela egiten, eta bar. Zer aurreratu dezakezu aurtengo planteamenduari? Dagoeneko hasi gara, zu esan duen bezala, otsomaioak prestatzen eta aurten maiatzaren 7an hasiko dira, 17 arte. Eta agian hori da berrikuntza txikia, ezta? Ostegun batean hasiera izango dela. Horrek aukera ematen digu, programazio hobeto antolatzeko eta jai giroa egun gehiagotan zabaltzeko. Eta gainera parte hartzea sustatu nahi dugu eta horregatik zabalik dago jada pregonero eta txupinero aurkeratzeko epea eta bai kartel lehiaketa. Baina hori da agian berrikuntza hori da, osteguna hasiko garela eta gero kontzertuak eta dana festeako komisioa aukeratuko du. Rengo hilabetetan.
Orduan, aurtengo zuzeneko emisioa egin beharko dugu ostegun batean, Ostegunean. ez? Bai, hori da. Oso ondo. Eh, bueno, Iker, mil esker etortzeagatik, mil esker gure galderei erantzuteagatik. Laster ziurrenik berriro emango izan matraka. Ez dakit Matraka, jaiak matraka baino ez. lehen, ez dakit jaia baino lehen, baina bueno, agian jaiei buruz ere aritzeko aukera izango du. Esan dakoa, mil esker eta laster arte. Eskerrik asko zuei.